Zergatik egiten zaigu oraindik ere arrotza, kirolari bat ikusten dugunean, hori bustitzen horretan? Zoritxarrez, zorionez, ez dakit, kirolariak esandakoak oihartzun handiago izaten duelako, ez dakit, pentsalari batek esaten duen baina askotan, ez? Eta zoritxarrez diot, askotan ere ez gaudelako oso jarriak gai askotan, eta gai askori buruz galdetzen zaio edozein kirolariri inongo, ez dakit, aurreiritzi gabe edo, ez? Eta nire kasuan nik egia da, arazoak izan ditudala inoiz, txirrindularitzan nire pentsakera edo esateagatik, eta txirrindulariok normalean marka baten babesean edo lehiatzen gara, baina zer esanik ez, ez dakit atletak edo Espainiako gobernuaren diru laguntzari esker biziren kirolari horiek, ez? Pentsatu horiek inundik ere ez daukatela esaterik zer pentsatzen dute, hurren urteko soldata hor jokoan dagoelako. Eritzi politiko bat ematen duzunean edo politikarekin zerikusia duenean, ez dago ondo ikusita egia esan da. Ematen du futbolaria bakarrik joan gaitezkela baloi baten atzetik eta hortik aparte ez dugula eritzi propiorik, ez gure gizarteari buruz, gure hizkuntzari buruz, gure sentimentuari buruz, eta azkenean futbolari bat edo kasetari bat edo filosofo bat edo harapegian lan egiten duenak maila berean gaudela eta mail horretatik gure iritzia edo gizartean parte hartzeko eskubidea dugula, beti ere errespetuz hitz egiten baduzu eta